Iragana, Lahar eta Larrosa antzezlana tauloratuko du Segurako antzerki taldeak ostiralean Leidor aretoan. Antzezlan hau afizionatu talde batek sortutako ikuskizuna da. 15 lagun biltzen ditu oholtza gainean Lurte Simaz gidoilariaren eta zuzendariaren gidaritzapean. Tolosako gure esku dago dinamikak antolatu du emanaldi hau. Iragana, Lahar eta Larrosa herri antzerki bada. Eta goaz Miguel Primo de Riveraren diktaduraren garaira. Hau izan zen 1923 eta 1936 arte. Gerra zibila hemen altxatu zen arte. Lehenengoko estenan, lehen azaldu dian bezala, diktaduraren garaira goaz, eta orduko bi familian, nekazal munduko bi familien bizimoduen antzezten dugu. Beraien ogibideak, orduko industrializazioaren eragine, Elizak jokatzen zuen papera, orduko eskolak, hori dena lehenengoko estenan. Ondorenen, Espainian bigarren errepublika aldarrikatu zenean, nola aldatu zen Euskal Herrian ere egoera. Eta herri askotan Euskal Errepublika aldarrikatu zela adierazten dugu Jose Antonio Agirre lehenengoko lehendakari izan zanen gidaritzapean. Eta hirugarren estenan berriz, hemen gerra zibila altxatu zenean, altxamendu militarra egon zenean eta ondorengo gerra zibilak herrialde hau eraman zuen egoerara eta ekarri zuen sufrimentua adierazten dugu. Jabetu ginen, gure historia kontatzea eta herritar batzuk hori egitea, profesionalak ez izan da, afizionatu hutsek, jendei interesa piztu ziela. Orduan hasi ginen, ikusten, benetan interesantea izan zitzakeela gure historia transmititzea. Benetan historia bat oso ez ezaguna, guk ikasi dugun historia beste bat izan delako, irabazleen historia. Ordutik hasi ginen eta oain ari gea, hau badegu ja laugarren antzerkie eta nolabait gure historia transmititzeko aleginean. Gure ordu libretan lan eginez. Antzezlan honek proiektu aurrera ateatzek jende asko lagundu digute eta hoien artean teknikariek. Estena bakoitzaren hasieran iristeko eta jendeko beto gulurtzeko proiekzio lan badago eta proiekzio lan hortarako baita ere abotsa Joseba Sakristane jarri zuen eta musikak ere izugarri laguntzen du eta jazten da obra eta musika Carlos Jimenezek egin digu eta berak sortu du antzerkirako. Nik uste dut, baloren jartzen duna, jendek baloren jartzen duna, dala afizionatuk izatea, eta gure ordu libre hori guzi, borondate hon guzikin erabiltzea gure historia transmititzeko. Gonbita luzatzen diegu herritar guziei, pentsatzen dugulako interesantea dela, garai hartan orduko gure arbasok ze pentsatzen zuten eta nola borroka egin zuten baita ere beraien autonomia izateko eta beraien eskubide urratuk lortzeko. Baina zeatika! Zaitu zaiz, nire betzen eman zainu beti, laizte berusko.